Etxebizitzaren arazoak bete-betean eragiten die, etxetik kanpo bizi behar duten ikaslei, pisua alokatzea edo erresidentzia batera joatea horixe izaten da askoren burua ustea. Lehenengo aukera, geroz eta garestiagoa dela eta egoitzara joatea izan da askoren autua azken urteotan. Egun ordea oso parekoak dira bi aukerak, garestiak eta urriak. Ikasturtea hasteko egun gutxi falta dira eta ia dena hartuta dago. Desde julio ya estamos en esta residencia completos. Azken orduan dabiltzan horientzat ordea bada aukeraren bat. 4-5 plaza geratzaia. Pisu partekatuaren edo ikasle egoitzaren artean aukeratzea izaten da ikasturte hasieran ikasleen dilema handienetako bat. Duela urte batzuk pisuan bizitzea desente merkeagoa zen, baina egun Euskal Hiriburuetan dagoen alokairuaren eta etxebizitzaren arazoaren ondorioz, bata eta bestearen arteko aldia ez da horren handia. Con la subida de los precios del alquiler y de la comida tampoco hay ya tanta diferencia económica. Donostian adibidez, pisu bateko logela baten prezioa, Igo egin dia agian 500, 600, 700. egoitza honetan aldiz, Puede variar entre los 800 euros hasta los 1.400. naiz eta hiriburu bakoitzeko prezioak desberdinak izan, bada bi errealitateak ezagutzen dituenik ere. Gazteizen izan zan resin 550, 60, eta gero pisun bebai Gazteizen 330. Ohikoa baita lehenengo urteak egoitzan pasatzea, Jendea ezagutzeko taula erresidentzia gehiago gustatzen zaion. eta ondoren pisura jauzi egin. Kusinen batzu zuela pixukide bila eta idetzinen. Izan onura ekonomiko edo zerbitzuengatik bata edo bestea aukeratzean azkar ibili beharra dago. Ebaua bukauta gero, tela gertu nintzen batoki gabe eta nipensa. Azken egun hauetan ez baita erreza ezer topatzea. Inmobiliaria Ortubia. Ayudamos a cumplir tus sueños con seguridad.